Unairen gelara joan gara. Ez da iritsi. Bere ohea leihoaren kontra dago jarrita. Kristala utzi da. Burkoaren gainean, persianaren kutxa eta eskaiola zatiak. Nereak telefonoz deitu dio. Bere alaxe hartu du telefonoa. Ondo dago, atzeratu eginda. Eskerrak. Balkoira atera naiz. Kea, erakusleiho hautsiak. Haurtzaindegiko sirena ez da isiltzen. Turbulentziek jarraitzen dute. Burrunba dago hegazkinaren barruan. Zerbitzariak beren tokietan eseri dira. Gerrikoak lotu dituzte. Distance to destination, 89 miles. Time to destination, 0.15 hours. Local time, 6:57 p.m. Ground speed, 350 miles per hour. Altitude, 13,126. Outside air temperature, 15 degrees Fahrenheit. Ibaiaz bestalde hartzainen komisaldegia. Antxe jarri dute lehergailua. Ahots beldurtiak entzun dira. Elkarri deika. Kepa, kepa, esaten dute. Patrullak, ambulantziak. Auzokoak kalera ari dira ateratzen pixkanaka. Batzuek eskuak zaurituta dituzte. Elkarri laguntzen saiatzen dira. Badagu baina okerrago denik ere. Renatak leihotik begiratu du. Queenseko auzoa ikusten da hor behean. Abidea itsas gainetik doa. Haserre dago itsasoa. Olatuei aparra nabari zaie. Itsas ardiak. Haize gogorra dago.